Arratsalde on denoi, ongi etorri Deskodifikatu bideopodcastera. Gaur hemen sofa hauetan emakume asko elkartuko gara, eta ahots ezberdinak entzungo ditugu, espazio berria da denontzat, pozik gaude, horrelako espazio bat sortzeko aukera izan dugulako, eta hementxe emakume askoren testigantzak entzungo ditugulako, testigantza oso interesgarriak eta beharrezkoa gainera. Jakingo duzuenez, 4 egun barru, azaroaren 25ean, emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna izango da. Eta gaur guk hemen fokua jarriko dugu ingurune digitaletan emakumeen aurkako indarkeriak eta berdintasunaren aurkako mezuek duten gorakadan. Gorako da bat antzeman dugulako, eta gaia potoloa da, kezkagarriare bai, eta beharrezkoa ontaz hitz egitea. Eta zergatik diogu deskodifikatu. Indarkeria matxista digitala biztaratu eta salatzea beharrezkoa delako, mezu eta portaera horiek agerian utzi nahi ditugu, eta horien aurrean erantzuna eman, ezta? Gure partetik behintzat, elkarrekin sareak sortu, jarrerak birprogramatu, eta indarkeria matxista deskodifikatu. Gurekin ditugu lehendabiziko gonbidatuak hementxe txintxo, xerita, Eider Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusia. Arratsalde on, Eider. Arratsalde on. Ze moduz? Ezu nire espektatiba haundikin, eta txintxo batipat hori tensio putxu bat daukadala. Hau formatu berri da, eta orduan hau da txintxo baino tensioa, baina gustora oso. Garrantzitsuak dira gaiak, eta nik uste espazio seguru bat sortzen saiatuko garela, eta egingo dugula, bakoitzak bere testigantza emateko espazioa eta sortu, eta ongi etorri, eskerrik asko. Eider Goiburu hementxe nire eskerrean, sexu exitzailea, emakume eta gizonen arteko berdintasun teknikaria, eta pedagogian doktorea. Eider, arratsalde on, ongi etorri. Arratsalde on, eskerrik asko. Eiderren antzera pixkat urdurik, egia esan da. Esan duzu, ez zaudetela ohituta horrelako espazioetara, baina, garrantzitsuak izango dira, ez da horrelako espazioak ere garrantzitsuak. Noski baiet, nik pentsatzet, espazio ezberdinetan berdeula, estrategia ezberdinak erabili berditugula, eta jende askon arteko elkarrizketak sortu berditugula, orduan niretzako lako espazioak oso garrantzitsu dira. Tengala eta ongi etorri. Eskerrik asko. Astera goaz, gaia esan dugu, kezkagarria dela, Eider, zurekin hasiko gara Mendoza, diputazioak ikerketa sakon bat egin du, gai honen bueltan, zein izan dira datu esanguratsuenak? Mira, ikerketa horren aurkezpena aukerez balimanago astelenean bertan egingo dugu, baina bai atentzioa eman digun zerbait da, espazio berri honetan alegia digitalean, hor ematen diran erasoak edo, 128 igo direla. Eta horrek, edo 128 jasaten dituela ere, eta horrek, benetan kezkatu egiten gaitu, ze erasoak modu askotakoak izaten dira, eta erasoak esaten dudanean da, batetik mehatxuak egon badaude, alor digitalean, emakumeen kontrakoak, aldi berean ere zita eskatzeko insistentzia handiak, hori ere horrela jasotzen da behin eta berriz, eta irainak ere egon badaude. Hortaz honek kezka handia sortzen dugu, ikusten degulako espazio berri horietan digitalean inguruan, ematen direla ere emakumeen kontrako jarrerak. Eta gainera, aldi horretaz gain, badagoela beste jarrera bat dela negazioarena, ukazioarena. Eta hortaz, bi borroka ditugu. Alde batetik, desberdinkerien kontra egin, emakumeak babestu, eta bestetik ukazio horren kontra ere lan egin beharra daukagu. Militantzia bat eskatzen du horrek ere, ze asko eta asko dira ukatu egiten dutenak desberdinkeria hori existitzen dana, eta desberdinkeria hori espazio berri horretan digitalean sartzen ari dana, indarra hundiz. Ukazioaz hitz egingo dugu horri buruz ere bai, baina, sare sozialetan egon badago, mehatxuak daude, irainak daude, Eider Goiburu. Nola ikusten dituzu sare sozialak, etxean eta kalean gertatzen denaren ispilu direla uste duzu? Bai, nik benetan pentsatzatena da bizitzan espazio desberdina dazkaula eta espazio guztitan emateiala indarkeri eta erasuak. Zergatikan, azkenen gizarte matxista baten bizi baldin bagea, gizarte matxista horren isla bizi ditugun espazio guztietara eramateitugulako, eta azkenen ez dialako ekintza islatuak, baizik eta harreman dinamika batzuk. Orduan, harreman dinamika horiek emangoia herriko plazan, emangoia hondartzan, emangoia autobusen eta emangoia sare sozialetan.
Eta erabat ados nao sare sozialetan edo mundu digitalen virtualen sartu berdeun horrekin, baita ere, ze ustet espazio bakoitzak bere ezaugarri propiok dazkala, eta hor ikasi berdeu identifikatzen, guretzako ere bai espazio gutxi gora bera berrik dialako, ez dakaulako hainbesteko ibilbidea espazio hauetan, orduan ikasi berdeu identifikatzen, baino kontutan eukita, ez dala espazio berezi bat dala bizitzako beste espazio bat. Eta, kasu honetan, espazio digitalek onurak ekar ditzakete, baita. Baina, ez dakit, kasu honetan, nola identifikatu, zer gorakada bat badago, zer gertatzen ari da momentu honetan, sare sozialetan, gorakada bat gertatzeko? Nik usteet, bi irakurketa ingo nituzke. Batetik, gorakada bat dago, edo identifikatzeko gaitasun gehiago dakau. Eta hor, oain dala gutxi irakurtzen un ikerketa bat baita, eta esatezun hori identifikatzeiala eraso asko sare sozialetan gaztien aldetik gaztiek identifikatzei duela, eta nik iteten irakurketa garrantzitsutako bat da gaztiekin igual lan oso ona indeula. Eta baliabidek dezkela irakurri izateko, identifikatu izateko sare sozialetan gertatzeian indarkeria horiek. Honekin ez da nahikoa, honekin ez da nahetena da lehenengo pauso bat dela, eta gertatzean ez, baitare, estrategiak landu berko ditugula gaztiekin, elkarrekin, erabiki berko ditugula estrategiak aurre egiteko eta beste modu batea harremantzeko. Hau da, zaintzatik, autozaintzatik eta elkarzaintzatik harremantzeko. Baina, bai, nik irakurketa hau itete, igoera horrena, igual identifikazio kontu bat dala. Eta gero beste aldetik, ados, eta guain jarraituko dugu hitzaiten, baina bada beste alderdi bat, ukazioan gaiak hartzeuna, bai, ez duna ikusi nahi edo aitortzen benetan indarkeria, da hon indarkeria maila da, hola, benetan. Eta gero gaina datuak objektiboak dira, esaten danean, baina gaur egun edo gazten artean desberdinkeriarik ez dago berdintasun faltarik, eta hor datu objektiboekin egiten da burruka horren kontra, eta lehengo urtetik aurtenera 125 igo dira. Askatasunaren kontrako delituak 125 ikaragarria da. Bai. Eta hortaz hori existitzen da eta olakorik ezin da ukatu. Eta hori espazio berri horietan ere borroka handia daukagu egiteko. Eta gero badago beste elementu bat ere, esaten genuen mehatxuarena, irainarena, zitakin insistitzearena, eta gero beste elementu bat niretzako eider bezala oso harrigarria dana, eta da nahi ez diren irudi horiek bidaltzearena. Hori ere, agian nire belaunaldiko batentzako garai hartan alakorik etzegon, niretzako hori ere oso harrigarria da. Eta hortaz, esparru guztietan desberdinkeria existitzen danez, esparru berrik sortzen dianean, hor ere sartzen da. Eta hor, identifikatu eta mugatu egin behar daukagu. Eta hor, pentsatzen lan on bat ere egiten ari dela. Baina gurasoen aldetik, eta ni guraso bezala ere hitz egingo dut, lau seme alaban ama naiz, eta noski erabiltzen dituzte tresna horiek, hor ere lan handia egin beharra dago bai etxeetan, hezkuntzan, eta badaki lan hori egiten dela, baina mezu hau helarazi egin behar zaio jendeari. Existitzen dela eta hor kontu handi zibili behar dela. Eta ez dakit, zuk esan duzu, existitzen dela eta datuak ikaragarriak dira, adibidez. Gazten 97% dio inguruan baduela emakumeen aurkako indarkeria egoeraren bat. Datua izugarria da, 97% eta zuke diozuna Aider, kontzientzia badagoela agian, eta horregatik izan liteke datu hauek, baina 97% hori esatea sekulakoa da. Ikaragarria da, eta alde batetik noski kontzientzia egongo da, baina bestetik eta gehien kezkatu behar gaituena da, belaunaldi berrien inkorporazioekin hori ez dala aldatzen. Alegia, desberdinkeria hori eta emakumeen kontrako eraso horiek oraindik ere gazten artean gertatzen diala. Orduan, sakoneko arazo badala, eta etengabeko borroka batean gaude horren kontra, baina oraindik ere ikusten dugu gazten artean konportamendu horiek ematen direla kontrolarena eta nola gainera, ez? Eta orduan, kontrolarena eta erasoena. Orduan, kezkatu behar gaitu horrek oraindik irauten du demoran. Bai, horrek erabat ados, eta nik iteten irakurketa da, azkenian gizarte mailan aurrea pausok eman ditugu, eta aurrea pauso erraldoiak, eta hori errealitate bada, eta aitortza hori itia garrantzitsua da, baina aldi beren, esango nuke baita, daola pixkat, ze hitz erabili, baina deskonpentsazio bat, honekin esan nahi dut, diskurtso aldetik, eman ditugu aurrea pauso asko, baina azkenen gure jokabidetan,
ez deu aurreratu maila berdinen. Honekin esan nahi detena da, eremu feminizatuak jarraitzeu eremu feminizatuak izaten, eremu maskulinizatuak askotan jarraitzeu eremu maskulinoak edo maskulinizatuak izaten, hortaz, ereduen bitartez transmititze deuna, askotan, ez dijoa bat diskurtsuakin transmititze deunakin. Orduan, hor, deskonpentsazio horrek bai eragiteu, alde batetik, ideia bat esateuna, berdintasunetik gertuo gaudela, baino gero errealitaten ikuste deu garbitzaile gehienak adibidez emakumezko gehala. Orduan, hori ere badao, gatazka sozial bat bezala aipatzete, baino gatazka hori badao baita ere. Orduan, horregatik, eider zuka aipatzezunan arira, nik erabat ados nao, baino uste torre eman berditugula pausuak. Eman berditugula pausuak, diskurtson eman ditugula ja, baino gure ja maila pertsonal baten, inkluso gure harremanetan, hasi berdeula gure jarrerak rebisatzen nundik harremantzegean, nola zaintze deun, ze suposatzen kontrolak guretzatez edo guraso bezala adibidez, ze gertatza gure bildurrekin, bildurra sartze zaigunen gure seme alabak nerabeite janen, orduan, eta kontrola nola erabiltze du babes bezala edo maitasuna adierazpen bezala. Orduan, pixka eta hausnarketa baita, bide hortatik jutia ustet garrantzitsua dela. Ze bestela, diskurso mailan gelditza baldin bagea, diskursoa oso garrantzitsua da, maila arrazional baten ulertu berdeulako, bai indarkeria nundik datorren, bai sustraiak nun dauden, baino nerabekin hitzaite deunen, gaur egungo nerabek, deke diskurso maila bat, asko oso garatua. Baino gero, behaien jokabidetan hau ez dugu hola ikusten. Ni beste elementu basartu nahiko nuke Eider inputaz bazaizu, egia diskurso aldetik oso garatua dagoela, aldi beran ere, legeak ere garatu dira eta horrek ere berme asko eman dituzte eta hainbat inkesta egiten direnean azkenekoa Eustaten bidez egintzana esparru berrietan desberdintasuna, edo esparru batzutan desberdintasunari aurre egintzaio nola baitez, ikusten da adibidez, botere politikoan emakumeon presentzia asko handitu da, zorionez, asko, eta hor, igotzen aigea posizioak, botere ekonomikoan, enpresa mailan oraindik ere desberdinkeria handia dago, baina ikusten da batipat gizarte maila alegia, sozialki hor, oraindik ere irauten duela nabarmen. Eta hor beraz, oso urrun dagoen zerbait da. Egin ditugu gauza asko, onak, beharrezkoak, baina, nabarmenena da, asteburu honetan bertan ikusi ditugun elementuak, ez? Eta asteburu honetan, eta astebururo ikusten dianak Tarragonako kasua, adibidez, edo Pasaiako erasoa, Donostiakoa, horrek esan nahi du, benetan, arazori existitzen dela, eta gainera oso parte gogorra jasaten degula guk. Bai. Nik galdetu nahiko nizueke dinamikak aldatu beharrean gaudela, hori bai? Diskurtsoa badugu, dinamikak aldatu, eta gure egunerokoan aldaketak egin beharko ditugula, eta marra gorriak identifikatzen jakin beharko dugu. Ez dakit, batzutan oso lausoa da, eta ez dakit identifikatzen ditugun marra gorriak. Bai, nik elementu horrekin, bi ideia dazkat buruan, ez? Batetik, marra gorrik identifikatzen ditugu. Eta gaztiek identifikatzen ditu ondo, baina marra gorri horiei testu inguru bat jarri bertzaile. Honekin esan nahietena da, zuk gazte bat esatei esunen, ezin dezu argazki bat atera beste pertsonan baimenik gabe, gazte horrek argi daka. Baina gero, baldin badaude parrandan, baldin badaude talde presio bat, baldin badau ez dakizer, testu inguruan arabera, arau horiek malgutu iteia. Ordu niretzako oso garrantzitsua da marra gorritaz hitzaite deunen testu ingurua jartzea, ze testu ingurua bea landu berdeuna. Bestela aigea egoera hortatik ateratzen eta marra gorria ekintza bea argi dakau, baina ekintza, segun zesten atokitan aldatu itea. Orduan, hori batetik. Eta gero bestetik niretzako oso garrantzitsua da marra gorrik lantzia, baina oso garrantzitsua da aldi beren zaintzak lantzia. Hau da, hitzaitia zer dan inber esteuna, baino esatia baitare zer dan inberdeuna, harreman baten. Nundikan zainduko dugu elkar, ze esan nahi du elkar zaitzia, ze elkarrizketa mota uki berditugun, nola bakoitzak bere burua ezautu berdun eta bere beharrak aitortu berditun bestekin modu sano baten harreman dualizateko.
Orduan, nik uste bi aurpegi horiek daudela eta bi aurpegi horiekin lanin berdeula. Eta hori sare sozialetan adibidez, nola identifikatzen duzu zaintza bai, baina ez ezagun batekin ari bazara, gazte batek nola identifikatu ditzake marragorri horiek, edo nondik, ikasketa nondik etorra daiteke, ez dakit. Nik gazten gandik ikasiet. Nik, berrogeita urte dazkat, orduan nik jaio nitzanen etzuden sare sozialak, beste ziketa bat eukidet, beste testinguru batzutan sozializatu naiz, orduan gai hauek lantzian, gaztek eman dienetik jasodet, hasi naiz, elikatu naiz, eta dakat anekdota bat, oso polita izan zala, niretzat oso polita izan zen, momentu baten genden indarkeria egoeretaz hitzeiten, parranda, ligoteo, testuinguru hortan, ez? Eta, ez, barkatu, gauza zen, sare sozialen bitartez ligatzia iguruz, hitzeiten, eta joniain itzan hori arriskuakin lotzen. Eta alako baten santalde bat, eta neska bat ikusten nun zehola geho eta aserregonerekin. Ordu momentu baten, behiratu zian eta esan zean, aizu, barkatu, nik itzein nahi dut. Bai, noski, entzungo zaitut. Eta esan zean, behitu, nahi nire ama kontatu dit, beha gaztia zanen, ateratze zala, parranda jute zala, eta goizeko lauretan ligatze zula, eta orduntxe ezaututako norbaitekin jute zala. Bai? Orduan, ez detuzte hori danik modu seguru bat harremantzeko. Orduan, beha kontatze dezian, sare sozialen bitartez, behaiek dezkela estrategia batzuk lagunen artean garatzeituenak modu seguru baten ligatzeko. Itzeiteuela pertsona batekin, baino gelditu berbaldin maue pertsona horrekin, kuadrillakok aldamenen daudela. Ez diela eoseimuz gelditzen. Orduan, honekin esan aetena da, askotan helduon begiradatik eta helduon bildurretatik jartzeitugula gure bildurroiek sare sozialetan. Konturatu gabe, gure testuingurutan baita guk gure burua arriskuan jarri deula, momentu batzutan, ez? Edo, egoera batzuk bizi izan ditugula, hor estrategia batzuk garatu berra izan ditugula. Orduan, niretzako garrantzitsua da, behaiekin lanitia, behaiekin esana etenen da, gaztiekin entzuten eta elkarrekin ikasten eta elkarrekin eraikitzen. Eta aitortuz baita, guk gure modura eta gure espaziotan egin ditugula ekintza batzuk igual, arriskutsuak izan dianak, edo, estrategia garatzeko ikasi berra izan deunak, eta gure estrategia propiok garatu ditugunak, orduan konfiantza hortatik baita ere. Bai, eta alduok ere desikasi beharko dugu. Baita ere. Nik, konzeptualizazioan sartu gabe hori ez talak, baina nik bai ama bezala edo nik neuk ere beti muga jartzen dut erosotasunan alegia. Eroso sentitzen zea, aurrea, etzea eroso sentitzen, geldi, edo, eta berdin. Zuk egiten balin baitu zerbait, eroso sentituko nitzateke ni egoera honetan, aurrea, eta bestela, errespetuarena da azkenean, ez? Eroso sentitzea bata eta bestea edo. Eta zuk aipatzen zenun, zure adina, sare sozialetan, niri harridura handia sortu eta niri ligatzearena gauza bada, beste gauza bada muga gainditzearena, ez? Eta ni asko harritu nau, diputatu nagusi bezala, edo aurretik edo herrigintzan lanean nahitu, eta zu perfilak euki, ez? Eta derrepente, mezu asko jasotzea, eta asko insistitzen, eta gustatzen zaiz zure, edo hau, edo ze politia zean, edo ze, gauze asko, eta insistu, eta azkenen aizu barka baino. Tinder nahi banu, irikiko nuke Tinder bat, eta hau ez da Tinder, hau laneko tresna bada. Orduan, pixkat, horrek bai harritu nau asko, eta orduan esatezu, osea, ni bezalako batekin saiatzen balin badi adinagatik eta diote, pentsa gainontzeko guztik ze jasoko duten, ez? Pila bat, ikaragarria, eta galdetu egin dut noski eta bai, haundia, eta herri inkestetan agertzen da nabarmen, ez? Zita bat bilatu insistenteki eta horretaz apartere irainak, mehatxuak, irudienak, eta hori benetan, esparru horretan sartu da eta nola, ez? Bai. Eta ukazioa, lehen aipatu duzuna, hor arrakala handia gertatu da baita, ez da? Gazteek diskurtsoa badute, emakume gazteek, ez da neska gazteek dute agian diskurtso hori, baina geroz eta arrakala handiagoa da, eta resistentzia antifeministek, manosferak, talde misoginoek badute euren espazioa, eta zabaltzen duten gorroto mezuek espazio geroz eta handiagoa dute, presentzia handiagoa dute, ez dakit
Zergatik uste duzuen, ukazioa erosoena dalako, ez? Erabakirik erosoena, ez dakit. Nik kasu honetan ez dakit egia esan, klabe asko falta zaizkite mundua ulertzeko, ze nik inundik inoa ez nuke pentsako adibidez Trump bezalako pertsona bat presidente izango zanik estatu batuetan, eta ez dakit zer gehiago beldurtzen nauen bea presidente izatea edo hainbeste pertsonek haren aldeko botoa emateak. Orduan, populismoa eta holako hau zen gorakada ikaragarria da, eta orduan, diskurso batzuk topatzen dituzte lekuak, leku errazetan, eta hau leku erraz bada, konsumo masiboarena, hau leku oso erraza da. Eta gero ere, badaude beste elementu batzuk, eta da, pertsona batzuk esan dutela, baina ni ez nahi zolakoa, bale, zu ez, baina hori existitzen da, eta hori existitzea ezin da ukatu. Ze, leheno aipatzen nuen, datuetan ikusten da, erasoak 125 igo dira lehen urtetik, gure herrian. Ikaragarria da. Orduan, ezin dugu noski orokortu, ez dira denak, inundik inora konportamentu horiek dituztenak, baina hori existitzen dela, da errealitate bat. Eta horrek eskatzen duena da, horretan lan asko egin beharko degula. Eta, leku horietan oso erraz konsumitzen dian diskurso batzuk, hor ere guk ere gure espazioa borrokatu behar degula, gurea ere hor kolokatzeko. Jendeak ere, bere irizpide propioa garatu ahal izateko. Eta, ukazioaren aurrean, barkau baino, hau hala da, eta existitzen da, eta hola gertatzen da. Hori izango da gure burruka. Zer, Eider? Bai, Eiderrek esan dunakin erabat ados, eta gero nik iteten beste irakurketa bat da, krisi momentu baten gaudela, generoai dagokionez. Honekin esan adetena da, oain dala urte batzuk, gizon emakume eredu argi bat zeon, eta hor ikustezan botere harreman bat, baina gaur egun, bai genero identitatetan ikuste dugu anistasuna, bai sexu orientazioan, bai, eta anistasun honei ongietorria ematen aigea, esaten aigea. Hau da gure realitatea, eta anistasuna aberastasuna da, ondo da. Ze gertatzea? Gatozen eredutik honek inseguritatea asko sortzeula. Hori batetik, inseguridade sentsazioa, eta gero bestetik, egia dela, leheno aipatu deten bezala, batez ere emakumeok aurrera pauso haundik eman ditugula, eta horrek baitare, emakume gizon harremanetan, eta ez naiz hitzeiten harreman pertsonaletan, baizik eta gizarte mailako harreman baten. Hor, mugimenduak ekartzeitu. Eta gizonei eskatzeie behaien lekua birpentsatzea. Orduan, karo, guzti honek bai ekartzeu inseguridade sentsazio bat, eta aldi beren ematen nahi da hori, manosferakin, internetekin, diskurtso batzuk ukatzeuenak errealitate, aldaketan errealitate hau, eta gizonen aldaketan beharran errealitate hau. Hori batetik, eta gaina diskurtso hau adierazteko modua da simplia eta oso emozionala. Esan nahet, oso barru, ezke erresa da, zuk aipatu ezu, Eider, erresa da erosteko. Orduan, erostea eta talde txikin indartzea, eta hori da ikusten egian. Hortik sortzean erresistentzia hori. Baina nik uste lotura dakala baita bildurrekin, inseguridadiakin eta aldaketa momentu honekin. Bai, alderdi emozionala behitzeatik, ze ustet garrantzitsua dela alderdi emozionalai arreta jartzia, ze diskurtsotik, nik uste nahi naiz batez ere gaztiekin lanen gaudenen, diskurtsotik muga batzuk aurkitza ditugu. Alderdi emozionaletara pasatze geanen, bildurretara pasatze geanen, hor beste aukera batzuk irikitzeia. Eta hor, aitortza baldin baitugu emozio hauek, beste aldetik ere, entzuteko prestutasun gehi aurkitze du. Eta gero, aldi berean ere, oidana, eremu digitalean gertatzen da, eta eremu digitalari denbora asko eskaintzen zaie gaur egun. Gure gaztek asko konsumitzen dute, geuk ere. Nik ere ikusten duanean, astean zenba konsumitu duan, erabilera telefonoarena ikaragarria da. Gure seme-alabek asko konsumitzen dute, eta orduan ez da bakarria behin hor kanpora arteatzen zean, edo ligatzen dezula, edo analakoak gelditzen zea, hor zauden bitartean ere jasaten dituzun erasoek, zure emozioetan ere eragiten dute. Eta hor inkestan ikusten dana da askok beldurra sentitu dutela. Naiz eta pantalla baten atzean gelditu hau guztia. Orduan, denbora asko eskaintzen zaien enean eta eragina daukan enean, hau kezkagarria da. Eta lehen Eider zeuk aipatzen zenun bezala identifikatu behar dira, badago modu bat hori identifikatzeko, eta elkarri ere lagundu behartzaiola bide horretan. Bai.
Ba, oso interesgarria, badugu lan desente egiteko. Mila esker, geratu hemen, orain emakume gehiago gonbidatu nahi ditut gure sofetara eta butakara. Bueno, eurak esango nuke kultura eta podcast gintzan erreferente bilakatzen ari direla, bilakatu direla. Gure gonbidatuak benetan zabiz podcasteko esatariak dira, Itziber Grados eta Malen Altuna hementxe dira, torri neskak. Eta Amankai Gaztañaga aktore, zuzendari, idazle eta musikaria, hori guztia da Amankai, eta hementxe da, arratsalde on neskak. Arratsalde on denai. Ze moduz? Kaixo. Arratsalde on. Bueno, meloitzarrak, Eta zeinen ondo hitz egiten duzu, orain guri tokatzen zaigu. Bai, egona denpora oso dauzun hartzen. Aber, gai bat, beste bat. Eta zer sare sozialak, zuek adibidez, baduz harremana, imaginatzen du, sare sozialekin. Zer harreman duzue momentu honetan, nola bizitu zue? Sare soziala, karo, nire lana guztiz lotuta do irudiakin, eta iruditik, ez? Eta, leno iderrekin komentatzen, karo, azkenian guk ikuste gaitu zue normalian etxetan, zuen intimidadian, konsumitze gaitu zue zuen intimidadian, eta egin batean ohituta gaude ez, baina personai batetik jardute deu, eta orduan horrek jabeak filtro bat sortzeigu. Gertatzea sare sozialakin, nahi edo ez, gaudela lotuta gure lanakin, promozio moduan, batzutan derrigortze zaituelako, beste batzutan zuk zeure burua derrigortzezulako, horreotea. Baina sare sozialetan ja zu saltzezea ez, edo zu zaude. Eta nahi gertau zitzaiten gauza bat, sare sozialetan askotan akosua eta gauzak, eta musikan ibiltzen itzanean gehien bat, beti zauden mezuak, edo irudiak bialtze eskizuenak, danodakigu ze motatakoak, ez? Hori ja normalizauta da nahitezu, ez? Biolentzi hori. Baina behin gertau zitzaiten gauza bat, eta orduan kontura honitzen, ostras, hau ja, ez da personajia ja da, nire txetik erten itzan, kontzerto batean joan, eta nire portal aurrian gizon bat. Nire portala kristal badaka, eta aurrian gizon bat zeon. Eta nio handik portaletik jatsi gabe, ja gorputzak intzin, atzea, eta ertenun portaletik gizon hori, baina zeon guzan zutani gauden bezala. Eta hasinitzan ibiltzen, atzea behitu gabe, sentitzen nun atzetik nakala, baina enun nahi behitzia, ez? Eta sartu nintzen taberna baten, nire anaia eta zeuden, nire zai, eta esan nien, ustez norbaitek jarraitu inaula, baina ez nio nire burua isinistu, sentsazio hori hainitzala, sentsazio hori reala zana, eta orduan, sartu zen nire herriko persona bat, eta esan zen, Amankai, gizon honek jarraitu intzaitu. Eta orduan izan zen, osea, ertenun tabernatik, ez? Ertentzan nire bikotia, nire anaia, erten ginen danok, nire aizpa danok geunden hor, eta gizon horian, ez? Eta ni dardarkaneon, enun ulertzen da, tipoak esatezun ezautzen indula. Eta nik behitzen nion, eta ni oso despistada naiz. Ni naiz munduko personaik despista dena. Osea, egunen baten ez baitu ez zaitu ez saludatzen da, hola naizelako baina. Ostia, de repente, esan nun, ez dut ezautzen. Eta orduan, esan nun, behakin itzeita jungo naiz. Eta itzein nun gizonarekin, eta segituan ikusi nun, etzeola oso ondo, eta behak esatezin baietz, ezautekin jala, maiten indula, ezautzezula nire familia, eta, karo, ezautzen indun, sare sozialetatik ezautzen indun, eta jarraitzen indun. Eta egon zan, hilabete bat, nire portal behian, hila egunero eotezana. Tipua Madridik etorri zan, eta hori izan zen, oindala 2 urte, gertau zitzaiten egoera bat, nun kontura honitzen ja, nire lanak badakala eskaparate hori, baina, karo, aktore zeanian badazkizu zein izan daitezken, edo badakizu horren ze gauza klase, ze beldur klase on daitezken, eze eraso klase horren atzetik, ez? Baina, gudanok oain konpartitze gea,
sare sozialetan konpartitzea, eta leheno bagu ikuste gaitu bezala eremu intimotan, oain ja danok ikuste zaituzte eremu intimotan, ez? Eta behaien etxeko sofatan daudenian, irikitzegea eta gure bizitzak erakuste ditugu eta gu erakustegea. Eta orduan ikustet, iderrekin bat naho, beldurra sentiu baino kontura hau bergeala, hori existiu iteala, baina ikasin berdeula baita ere, ze ondorio dauden edo nola erlazionatu gaitezken modu berri horrekin, ez? Modu berri horrekin. Netzat oso esperientzia derrak, bildur gehiena mantzian persona horrek nire familia ezautzia, ez? Horrek benetan aterrorizau nindun. Ni baino gehiago, ze ni egia esan ohituta nago gauza batzutara. Kuriosamente hau esatet, eta ja horrek beak, amankai nontzaude ez, baina hori da sare sozialakin, eta hori igual diskurso hori izaten zekarri dezaket, eta igual hori ez, bauain dano gehala baita ere, leheno aktoriak edo irudi publiko hori ginanak, oain danok zeate. Eta danok konpartitze zeate. Eta orduan hizkuntza hori ikasin berdeu. Zer badazka gauza honak, osonak, eta beste gauza batzuk nahiko creepy eta terribliak dianak. Modu kontziente baten, ez, egotea, sare sozialetan, eta jakitea bentsat zertan ari zaren, eta zen momentutan ari zaren argazki bat publikatzen, edo dana dalakoa. Niri atentzioa ditzen dit, nola esaten duzun, etzen nula, edo etzen niola baimena ematen zure buruari, ostras, norbait nire atzetik dato horrez, eta hau ez da gertatu, ez? Ze kurioso hori, ez? Nola usatu nahi dugun, edo hau ez da gertatu, nola gertatuko da, baina agian gertatzen ari da, hori da, ez? Bai, hori bada zerbait nahiko kuriosoa. Amankai parkatu da, zoze izen duen horren aurrin? Bueno, horren aurrean bide ezberdinak erabili nitun, baina azkenian ez zaizun arte gertatzen zerbait, zuk ezin ezu ezerrein. Orduan, bada harreman bat, gero persona hori gaixo zeon, orduan, azkenian internatu zuten, eta orduan, gauza guzti horiek, ez? Baina, karo, eta gero empatizatzezu persona horrekin, ez dakit zeba, ni hola naiz, eta igual da alako baita ere gertatzen zaigun gauza bat, ez zaintzakin, ez dakit. Eta horre ere batzutan nahi, limite gorri horiek, oso ondo esan dezun bezala nahi, dilui uite zaizkit, oso empatika naizelako, ez? Eta horre ere beste peligro badago. Baina, ez da erreixa holako zerbait gertatzen zaizunean, ze hasteko ohandikan ez dago bat ere garatuta, nola funtzionatzen ertzantzak adibidez, olako kasu baten aurrian. Eta nik esan berrakat, kriston efektiboak izan ziala, lehenengo gauza esan ziren, amankai, sinistu hau da gertatzen, osea, ez minimizau, hau dao, guk ezin dugu ezerrin, baina, hau gertatzen nahi da. Orduan, zuk ere tante hau, nire portal aurrian eukitzen un egunero banko baten eserita. Orduan, bai. Nik uste garrantzitsua dela aipatzia baitare, batetik, emakumeok iten nahi gehala lan bat, olako testigantzak emate ditugunen zilegitasuna emateko gure esperientziei, hau da indarkeria bizi deu, eta indarkeria da, amaika izuk komentatu esuna, ezin iztiana, dator baitare jasotze deulako mezu bat, esaten, ezke esagera hoite zuen, ez dago esageratzen, ezke indarkeria bizi deu, eta asko. Orduan batetik hau oso garrantzitsua da, eta gure arten partekatzia, eta bestetik baitare, zaintza sarek eraikitzia, olako egoera bat baldin badakau gure zaren, gure harreman zaren, pentsatzia baitare gure arten nola indezakegun, testu inguru hortan, erasua jasotzen pertsona horrek alik eta seguruen, bizi dadin edo segurtasuna sentitu dezan. Ni atentzio eman dit aipatu duzun kontu batek, eta da, azkenean danak bilakatu gehala nolabait famoso edo, tresna hauen bidez, eta horrek eramaten duela jende bat zeu ezagutzea, zeu konstiente izan gabe. Eta orduan sartzen dela zure bizitzako esparru askotan, eta eramaten duela momentu baten, esatea, baina gu, niri gertatu zait, hola ez, baina gu laguna gea, eta
Claro, ez gira lagunak, baina sare sozialetan bai, eta orduan zure bizitzatik asko daki, badakin duen egontzean, badakin duen egontzean bezperan, badaki urrengo gunez ere egin behar dezun, agenda publikoa dauk, hainbat kontu, eta orduan horrek muga batzu jarri beharko ditugu. Hori pentsatzera eraman hau egia da, bazkenean, jende asko sartzen dela hor, eta ikusten dutela zure bizitza. Ia osoa relatatuta. Bai. Lanagatik edo autu hori egin dezulako ere zure bizitzarekin, ez? Baino baditu arrisku batzuk. Arriskuak ditu badaudelako pertsona batzuk, ojo, ze hori ez da gure ardura, pertsona batzuk hori egiteko baliatzen diala tresna hauetaz. Ardura behiena da. Zuia hemen irudi batzuk aiga emititzen, eta irudi horiek badoaz, eta irudi horiek konsumiukoitu, porque azkenean konsumo bat da, ez? Konsumiuko norbaitek ez dakizu zein da horren atzetik. Evidentemente nire lana horta dedikatzia da, ni horren aldenago, modu batian, karo, baina jakin berdeu konsumo bat daola horren atzetik. Eta hori ikasin berdeula. Nik uste du supernormalizatuta daudela jasotzen ditugun irainak eta, baina zerbait egin barko genukela honen aurrean. Bueno, irainak edo batez ere, gure inguruko edo gorputzaren inguruko epaiak, eta onera edo txarrera, baina epaiak, ez, konsumorako zerbait izango balitz moduan, gure gorputza, eta honen aurrean zerbait egin, osea, ez da normala, zakil baten fotoa jasotzea, zorionez nik ez dut sekula, bueno, gezurra, jaso izan nuen, baina gainera oso txikian nintzela, osea, 14 urterekin edo, tipo bat hasi zen WhatsAppetik, tipo random bat, osea, ez nuen ezagutzen, ezekien hor zen, WhatsAppetik argazkioek bidaltzen, superrakoso ez dakiz zer, eta kano, 13 edo 14 urte, osea, hori da superfuertea. Gaur egun neupe horre dadin. Osa, justo ontsak orda bat eta aztut eukiot. Zer gainera lehen, justo amankai izasunaz, nire bepasetate, ez dakit nire kontu da, baina olako oso zer bizitzioten danetan, nire buruk borra egin dau, edo alegindu da minimizetan babes eskudo modun. Eta azkein ez dala babes eskudu, dala negazio bat, gitzako betxarra bedala. Baina bai, nahi barik. Osa, nik uste dut, hemen mugatu beharko litzatekela, ze, klaro, osea, alakoak jasoz gero, salatu edo zerbait egin, eta salaketa jarri orduko, babesa jaso, porque behar bada salaketa jarri, eta inork ez du ezer egiten, hortaz legitimatu egiten dira horrelako jarrerak eta mezuak, eta ze desberdintasun dagoen alakoak jaso, edo adibidez, sare sozialek mugatzen dituztenean, adibidez, hainbat irudi, ez? Obviamente, violentziaren inguruko irudiak mugatzea edo moztea edo, bueno, uste dut normala dela, bueno, depende ze bisibilizatu nahi den edo dena delakoa, baina adibidez, pezoiak, ez dakit, horiek mugatu egiten dira adibidez. Umeari bularra ematerakoan, hori gertatu izan da baino bai, eta aldi berean, argazki mota hauek bidaltzen dizkigute, eta hori zeharo normala da, osea, eta hori onartu egiten da. Hortaz, uste dut, politika horiek ere, politika horiek buelta bat eman barzaiela, eta hori apur bat, ez dakit, ikusi, zerbait egin behar dela, ez da posible. Salatziaz bepasetan dana da, ez dakit zuei ingurun sekulo olako kason bat eukizuen, baina nik entzun iziotena da, jo, hau pasa bate, baina ez da nahi salatu, ze, igual, inguruko non hor da, eta hor ja, empatixi eta peni eta horre gauzok eltzeakuz, gero igual, ez da inguruko baton bat, baina, jo, ez dugu nahi salatu, ze prozesu luze bat izango da, igual supertramite luze bat, edo igual barriro prozesu hori bizibiot, eta perezi motozte, edo, ez dakit. Eta orduan askotan, ez da salatzen. Ez, nik gaur enun kontau ber, pena ematezin kontatzia, persona horrek, ez dakit pena ematezin, ez dakit, pentsau, Errudun sentitzen zen, kontatzeagatik. Ertzantzara junitzanean ere, lehenengo gauza, baina kartzela, osea, karo, enun nahi persona horri ezer txarri gertatzia. Taldi berian, ni neon aterrorizauta, eta egunero nere bikotia, iritsi zai, bakizu, osea, ez topatzeko persona horrekin, taldi berian, nerekin gutxillo empatizatzen un persona horrekin baino. Nik uste torrere bada hola, gure ikasketa propio bat, ez, lehenuo jartze dula bestia gu baino, eta orduan, karo, hor gertatzea, guzti hau, ez? Bialtzei zuela zakil bat, eta... Eta agian ez duzu kontatzen. Beti pasetan da, baina, ingurun erasotzaile bat bada, edo olako zuzerrin daen baton bat,
eske pilo bat kostean da zati, eta nahi bari peni mototzu. Bai. Osea, atzenengoz, geube komentan ego ginen, igual, pastatzu gauzat, eta eske peni motostea, segaitxik motostea, Ja. eske ez tozte mon bierpenaik. Nik uste horren aurrean, bueno, edo ikusi izan dudanetan, edo dana dalakoa, hor ahaldundu egin behar da ere ingurua hori babesteko, eta pertsona horrek olako erasoa jasaten dunean, esateko, hau aurre salatu egin behar da. Eta gauza asko daude egiteko, baina besteak bestek aurre egiten dugun ekimen horrekin ere bilatzen duguna da, justu maigainan jartzea eztabaida hau ez existitzen dela. Baina hor, bestelakoetan gertatzen den bezala, alor honetan ere salatu egin beharra dago horrelako jarrera. Hori, akosoa da. Akosoa erabatekoa, eta horrek beldurra handia sortzen du. Ulertzen dut. Ta nik ulertu dezakete, apena ematen ze, nabari da, untile ondo ez da hola, eta baina zuk ez dakizu ze jarrera aukiko duen zurekin. Ez daukazu arrastu, dakizuna da, ezin dezula askatasunez ibilikalen, ezin dezula askatasunez atera zure etxetik, kanpoan dagolako. Orduan horrek, Bai. Nire kasuan nire bikotia izan zen, etengabe esan ziana hau jumertzea eta inberdezu, eta nik enunin etxeko timbria jozun arte. Etxeko timbria jozunian ja, hain bildurtuta sentiu nintzen, hain, ez dakit, nire intimidadian, violentauta, hor ja erabakinun urrengo goizian jutia, baina ordura arte kosta intzitzeiten. Beak esan zizun lagunagea, orduan beak eskubide guztia ikusten zuen hori egin alizateko lagunagea, ezautzen gea, ni zure bizitzatik asko dakit, ez? Eta ni etxeeneko sofan nagonean, ez? Lehen aipatzen zen bezala, eta hortaz timbrea jotzen dute, eta ireki jazu etxeko atea, ez? Itzein dezagun, edo dana dalakoa, orduan. Naturaltasun hori da desarmatzen zaituena, baina gelditu beharra da ona. Claro. Hori da, erabat aigana baita ere ematen, Osea, horren kontzientzi bat hartu berdeu. Ze gu ere ematen aigea. Eta ematezunean jasotzeituzu, segurazki askotan gehienetan gauza oso onak, baina bueno, batzutan tartetan ere susto batzuk ere bai. Orduan, karo, oain dano gea famoso ezagun reconocidos, bai. Gu justo benetan zaiz moduan, jaso dugun hate bakarra izan da Euskaldunak izateagatik hori ere egia da. Ez dugun jaso. Baina zuek malen altuna, Aitziber Grados, bezala kontuan, zuek jaso izan duzue irainik mehatxurik. Akosoa bai, insistentzia. Ligatzeko tresna moduan, ez erantzun da ere sekulako hori insistentzia, eta niri oso arrotza eta violentoa iruditzen zaitze, ez baduzu erantzunik jasotzen, ulertu ezezkoa dela, ez? Osea, zein da arazoa edo, ze behar duzu, ez? Ez dakit, niri fuerta iruditzen zait. Bai, baina horben niri adibidez pasau izeate, ja igual elduna zela punto bata, eltzatezela olako mensajik, eta ja automatiko kitxotela, bale, borrau, blokeau, eta borrau itxot burutik. Baina, berez fuerti da. Zezke, ez di mensaje bat ez bi, eta igual ez da egunero, baina astero da, Eta ez guri bakarrik, ezke komenteo zu ingurun, eta normalena da. Eta zu gardadiak, eta horrela, osea, super, bueno, gizton. Ez dakit horrek robota dino, baina... Leno militarrak iritze zian, sare sozialetan non bai, nin militarra nahi da, uste toi danak robotak ziala, edo persona joren atzen iskutatzen ziala bat. Ez que seguro entxe badauketela beste, bueno... Bai, hi darling, bueno... Bai, olakoak bai iriztez ezkigu, bai. Eta, marentzuk esaten zenuen, indarkeria matxista digitala, bueno, zuk etzen nula salatzen, edo inguruak ez duela salatzen normalean, zertarako, ez? Eta ala da, datuek ala diote, indarkeria matxista digitala ez dela inbeste salatzen. Orduan, hor, ez dakit, identifikatu behar ditugun, hau, ontxe hitz egiten ari garena, ez? Hau, ez salatzeko moduko zerbait da, edo... Bai, noski bai, ez gertatzen adan eretzat, batetik, leheno aipatu deuna, ez? Azkenen eremu digitala ja urte batzuk badara matza, baino ez hainbeste.
Hortaz baitare, bai marko teorikotatik, bai instituzionalki, bai garatzen nahi geha oaintxe estrategiak, baino ez dako hainbeste sartuta gure politiketan, gure estrategietan, gure lan arlo hontan, prebentzioakin eta lantze deunen ez dako hain sartuta, oaintxe gaude hor, bai ikerketak ateratzen nahi dia, sakontzen nahi geha, baino oaintxe esperientziakin eta bidia egiten nahi geha. Hori batetik, eta gero zuek entzuten nahi nintzen oaintxe ez, eta pentsatzen nahi nintzen, zugar dadi, zue bilok aipatu ezue, 13-14 urtekin, baitare 13-14 urte horiek, bueno, ustet dala adin bat, nesken kontrako indarkeria asko emateana. Eta adin berdineko mutien aldetik, eta gizon helduen aldetik ere. Orduan, junin zait, hildua? Ez dakiz ez daketa aipatzen zenituen eta baina badaola. Eskerrik asko. Niretzako reziketan kontua eta pedagogia itia ezinbestekoa da. Eta gero indarkeria egoerak emateianen, estrategiak euki berditugu indarkeria egoera hoiei aurre egiteko, eta baitare gelditziaz gain erreparazio prozesuak martxan jartzeko, ze indarkeriak mina egiteko, eta min hori gorputzen gelditzea. Baino, aldi beren pedagogia itia ezinbestekoa da. Ze azkenian helburua sustraietatik aldatzia da, eta leheno ekarrieten bezala harremantzeko moduak aldatzia da. Sare sozialak aukera batzuk emateitue, baina aukerak norbeak erabiltzeitu, baitare erabili, edo ez erabili, edo nola erabili. Zuek, nik erabiltzeitu sare soziala, baino gutxillo, egia esan da, baino zuek topez abiltzate, eta beste erabatea erabiltzeitu zuen, ez dituzue erabiltzen beste batzuk erasotzeko. Orduan, horratzetik autu bat dago, erasuan autu bat. Orduan, hor egin berdeu lanketa baita, autu horren kontzientzian, horrek eragiteun mina ikustarazten, eta mina indanen erreparazio prozesuetan sakontzen baita ere. Baina prozesu guzti hori ikusten. Niri harridura sortzen didana da, sare sozialetan batzutan sartzen ez, komentarioak irakurtzea, ez? Gustatu egiten zait irakurtzea jendeak zesaten duen eta asko harritzen nau. Bat, leheno aipatu dezuten hori, gainontzekoen gorputza, ez? Nola, ze necesidade da hon? Batez, ez? Eta gero, ze kontrako jarrerak azaltzen dian, edo zer esaten du jende askok, irain oso handik, ez? Batipat emakumeen kontra. Eta hor niak horatzen ez guen, hasi gineanen pixka sare sozialetan lanen eta bar, esate ziaten, batek iraintzen bali manindun, ez? Ni erantzuta juten, eta ez, iraintzen duena blokeatu behar da. Arek ez du, arekin ezin, hori errespetu falta bada, zuk eztabaida bat egin dezakezu edonorekin, baina errespetua faltatzen dizun batekin ezin dezu eztabaidatu, ari etzaio inporta. Hori doa zuri irain egitea, eta hori dana blokeatu. Baina, karo, pantalla baten atzen eskudatzen zehazu, eta askotan anonimotasunean, eta horrek besteari indefensio handia sortzen dio. Guztiz. Adibidez, aipatzen zenuen, ez? Mezu asko iristen direla eta komentario asko matxistak izan daitezkenak eta mutil gazteen 23%, hau datu izugarria da, ia laurdenak uste du indarkeria matxista ez dela existitzen edo asmakizun ideologikoa dela. Ez dakit harritzen zaituzten. Ez que ni bitxe dela perraru itxen. Talen justo komentan egoga kanpun, zeni batzutan konturetzena, klaro, ni nire burbujan, danak nire modun pentsan dabe, edo geixenak. Eta danok teoritxa bardina dukeu eta pentsakera bardina dukeu. Baina askotan, burbuja hortatik urtetan azenin, konturetzena, danak estileolan. Eta danak ez da gure bardin pentsan, eta jentzia huela ondino, ez dakixena feminismu ondo zer dan, eta honek gauzak benetan normalizaute eta zer da hori, justo, ze programa izan komentan eginera, egu ezela normalizetan kaletik pertsona bati esati guapa, piropuk ez dakizer, eta jentik esatean, zer? Kejauko za ez dakizer da komentan, baina zelan ego leike jenti, esaten hori normala bintxantzakuela, ondo duela, kejauko za, baton bate kaletik zozer olako esaten botzu, eta huk esaten genuen, eske, igual gure burbujan da hori, eta kanpora urteta garen ja amaitzen da. Alare burbujak trampatiak izaten dira, ze erasoak leku askotan ematen dira. Eta inork ez daki etxepe baten ze gertatzen den. Etxeko atea izten dezunean
ate horren atzean ze gertatzen den. Orduan, burbujak ere dia trampatiak. Ikusten dianean datua zeintzu dian da objektiboa dia, leku askotan gertatzen da. Imaginatu ere ez deguna egiten, askotan, eta hori da, beldurgarri ere. Nere ustez bada hor, nik nire lanbidean asko ikustet, karo, nik ere 54 urte ditut, orduan bizipen asko ditut, eta ni lanian hasi nitzanean, karo, nire lanbidea imaginauko ez zertzan, jungla ez urrena, osea, zan gauza bat, bortitza, bortizkeria handia bizitze genuna, erabat normalizauta zeuna bortizkeri hori, eta oain ikustezuna da, badaola kontu zibili berbat, ez? Ze gertatuko zait, zenbait gauza egiten baitut, baina ez dago benetako aldatze bat, ez? Persona batzuk bai, baina handikan ere, violentzi hori, eta esan dezuna, ez? Burbuja badao sorkuntzan ez dano gea, aliatuak, dana da, feminismoa, eta gero konturatzezea, hola itezula pixkat, kris-kris, eta bueno, horraztea derramatzen, barruan dondana, ez? Orduan, jarri duela olako kapita bat, ez? Eta gero barrua, ohandikan iguala dala, orduan, netzator ere badao, lanketa egin berdala sakon, ohandik sakon, eta kontu zibili berdala, bai, diskurso horiekin, bai, nik ere berdin pentsatzet, edo nik ez, osea, benetan zure jarrera honen aurrian zein da. Osea, zure jarrera ez diskursua, jarrera zein da. Egiturazko arazo badelako eta leku guztietan da, txoko guztietara iristen dana. Hori ez bairi gabe. Bai. Nik uste dute Eider, lehen aipatu duzula, gauza bat oso importantea dela identifikatzearen zera hori, eta uste dut, supongo zuek berdin pentsatuko duzuela, sare sozialak masa edabide edo egin zirenean, edo gaur egun ere badirela, karo, lehen telebistan irratienetan eta entzuten genuen, ez, genero indarkeria eta bar, baina egia da albiste horiek eta zentratzen zirela kasu batean, beste kasu batek beste bat dakar, eta emakume bat hildute, dituzte, eta hortxe geratzen zela. Behar bada tertuliak ere bat zeuden, eta badaude, baina sare sozialen etorrerarekin eta masazera honekin uste dut historio pertsonala kontatzera jo dugula, historio pertsonalak izan daitezke emakume bat hildute, edo nik kaletik indarkeria pairatu dut, edo txikian intzela nire osabak erasotu ninduen, edo zer. Historioak mota askotakoak dira eta errealitatea dira. Orduan, zer egin behar du gizonen talde horrek edo patriarkatuak hainbeste emakumeen testimonioen aurka, osa daude, milioika emakume kontatzen bere realitatea, karo, ze esan behar dute orain, ez? Porque lehen albisteak hoiek ziren, baina gaur egun ze egingo dugu honen kontra. Orduan, uste dut, esaten bezala, ez? El miedo va a cambiar de bando, eta nik uste hori pasatzen ari dela. Indarra eta zera hori dugula kontatu alizateko babestuta sentitzen garela komunitate bat sortu dugu, eta jaz daukagu lehen bezaineko beldur hori, aldatzen ari da. Orduan, gizonek esaten dute, ostras, ja ez nagoain eroso, ze gainera apelatua sentitzen naiz. Eta orduan zein dut horren kontra, oldartu. Hortaz, uste dut guk kentzen dugun bitartean beldur hori eta hori, pues... Hori da gakoa, agian, ez? Sarea sortzea, lotxa kentzea, beldurra kentzea, ez? Eta kontatzea. Askotan esaten da, neskok hitz egiten dugu, Hombre, bai. Kontuz, neskok hitz egiten dugu, gure artean. Baina orain arte hori ez da esan, eta askotan gertatu izan zaizkigun gauzak ez ditugu kontatu, lotxagatik, beldurragatik, inork ez dite sinistuko, eta garrantzitsua da, horrelako espazio bat sortzea adibidez, hitz egiteko eta kontatzeko amakai basuk kontatutako adibidez, ez? Igual beste toki baten ez zenukena kontatuko. Ez, eta ni hain nintzen petzatzen, nire bikotiak ez bazun bermatu egoera eraso bat bizitzen hain itzala momentu hortan, nik nire burua isinistuko nion edo emango nion espazioa hori erasotzat hartzeko, edo ingo nun aguantau ia tipo hori piratze altzan bere etxea, eta, karo, hori hain itzan, horrekin neon. Osea... Niretzako zentzu hortan oso garrantzitsua dana da, eta ematen, eta zuek aipatu zuena da, baina aizpatasunan gaia. Nola
emakumeok geota gehiago partekatzen ditugu nolako esperientziak, konturatzea batetik, ez zaitela nahi gertatzen ni eider naizelako, gertatzen zaitela emakume naizelako. Eta gaina gertatzen zaitela nahi, gertatzen zaizula zuri, eta da nahi gertatzen zaigula emakume galako. Eta kontzientzia hori hartze deunen, hortik ja beste kokaleku bada, beste leku baten kokatzea, eta gaina gai gea sortzeko sariak, hori, gure arten biltzeko, hitz egiteko, defendatzeko, pentsatzeko estrategiak, beste leku bat emateigu. Ez deu bizi zerbait individual bezala, baizik eta zerbait kolektibo bezala. Eta niretzako hori da estrategia garrantzitsuenetariko bat. Ze bakarrik, eske oso zaila da. Oso zaila da. Ez da esaten, Eta bakarri bat ez da esaten. Claro. Eta identifikatzea horiek eta aldi beran ere hoien inguruan insistitzen dezu, ez badizut erantzuten deno aipatzen zenun bezala, ez badizut erantzuten eta insistitzen badezu eta hala eta guztiz ez dizut erantzuten eta jarraitzen balin badezu hori eraso bada, ni oso gaizki sentitu garazten azu, batzutan ere segurtasun falta ere sentitu dezakedalako, ez? Eta hoiek ere identifikatu eta hoiek ere plazan jarri behar ditugula. Hau ez da zuzena, hau etzea ondo egiten ari, honek eragin badauka, eta gaina ikestetan ikusten da, horiek egiten direnean nola sentitzen edo sentiarazten gaituzten emakumeok, eta sentiarazten gaituzte oso gaizki. Eta hortaz, hor ere lanketa bat egin beharra dago, esateko, hau desegokia da erabat. Erasoa da. Gero bebai, pasetan da, eraso bat, ez bada gizartin behintzan zen, kriston eraso izen dela, edo kriston historixi pasabatzule, jentik izan da bela, hori gaitxik ezazu. Entzun egin izeot, alboko herri baten, pasauzala, olako estiloko eraso bat, eta emakume bat guzala hori salatza, eta herrixen barreiakon, hori gaitxik salaten gozu, hori mila bider pasabate. Igual mila bider pasabatzu, da igual zuk ez du salatu, baina igual beste pertsonatek salaten dau, eta geixa komeniaku danoi salatzen azten baga. Ezin delako normalizatu. Claro. Eta horrekari bat sortzen da gainera, ez da? Gehiago salatzeko. Jo, ez da interesgarria, iruditzen zaite, elkar babestea, elkar zaintzea, elkar sinistea ere garrantzitsua dela, horrelako espazioak sortzea eta kontatzea oso garrantzitsua da, kolektibizatzea, hori ere bai, eta militantzea ezinbestekoa. Neskak, eskerrik asko, Amankai Gaztañaga, Eider Mendoza, oso azkar pasatzen, danoi. Eider Oiburu, Aitziber Grados, pena pixkatekin. Eta Malen Altuna. Mila esker, neskak, plazterra izan da, eta asko ikasi dugu. Eta, ia badugun aukerarik horrelako beste espazio bat egiteko. Hori da, gehiago, eta beste gai bat. Desmodifikatu parte bi. Hori da, desmodifikatzen jarraituko dugu, eta beste meloi batzuk irekitzen jarraituko dugu. Eskerrik asko publikoari, hortxe goteatik, mila esker. Eta horren arte, ondo segi.